Laneko berdintasunari buruz hitz egiterakoan, emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna hitz egiterakoan, berdintasun formala, aspaldiko hamarkadetan Europar testuinguruan edo lortua dagoena gainditu eta eztabaida beste leku baten kokatu behar delakoan daude. Sentidu honetan, lan produktiboa eta lan erreproduktiboaren arteko tensio hori apurtzen ez den bitartean, benetazko berdintasunik ez dela egongo edo nahiko argi erakusten dute orain arteko datuek eta politiken bilakaerek. Momentu hontan, lan merkatuan, ajusten neurriak batez ere emakumeen bizkarra edo erortzen diala nabarmena da. Hau da, krisi garaietan gertatzen ari diren ajusteak Europar testuinguruan batez ere hegoaldeko herrialdeetan emakumeen bizkar gertatzen ari dira. Bai, bereien borondatez lan merkatutik ateratzen direlako, bai, edo murrizketak egiten dituzulako, bai zeharkako neurrien bidez malgutasuna, laneko malgutasuna bereien bizkar erortzen delako, edo bai zuzenean lan merkatutik edo kanporatu egiten dituztelako. Eta, sentido hortan, kanporatze horretarako herramienta importantenetako bat da lan erreproduktiboekiko emakumeek izan dezaketen ardura. Lan erreproduktiboaren ondorioz, orduan, bla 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 bla, sentido honetan, importantea da bereizketarik nagusienak zertan gauzatzen diren ikustea. Hau da, bereizketa horiek, lehen esan bezala lan dedikazioan izan daitezke, baina izan daitezke baita ere, lan soldatarrailan, eta aurrera goitze egingo dugu horri buruz, soldatarrailari buruz, dedikazioan, kotizazioetan, segregazio horizontalean, aholmenik ez izatea, lanpostu batzuk eskuratu izateko, sektore feminizatuek dituzten lan baldintzak kaskarragoak, eta bar. Sentido hortan baita ere, Europan berdintasun formala desientekoa izan den arren, eta horretan juridikoki asko aurreratu den arren, politiketan ezberdintasun handiak daude, eta batez ere, lan erreproduktiboaren arduraren egozte hori, emakumeen bizkar egozte hori, da ezberdintasun handienetakoa sortzen duen faktoreetako bat. Hegoaldeko herrialdeetan gertatzen dena gainera bide batez esan da.